da beti gauain eta nik uste herri erbisa pixka bat piztulekin, hiltzen dikua politikoekin, hiltzen dikua eta penalari zara, alako toki edarra eta alako hiltzen, ninde horretako hiltzen dut. Bai, egitza da, bai, zuetan, da bai erdialdian, pasa ala, komertzio txikiak, merkatze txikiak daukila gero eta arazo gehiago, tabernak ikusten dugu noen izten dabiltzen, eta udaletxetik ematen dago eta laguntza askorik ematen. Nik uste dut, batez behi dirintza aldetik, restrikzio asko jartzen diela, ez dela laguntzarik ematen bat zabaltzelako orduan, hor perraren errebizio bat inbidala, bide publikoaren okupazio baten ordenantza inbidala, komertzio txikiei malgutasuna emateko, euren bizitza errazteko, aldi berien bebai zerga eta tasen aldetik uste dut progresibitatea izan bidela, hau dela, geixen daukiena, geixo horrentzia eta komertzio txikiei pixkat arnasa